Pantailan begiratu dut ea zer dagoen ikusgai. Musika atalera joan naiz lehenik. Nora Jones, live, klikatu dut. Nora Jones ageri da pianoa jotzen antzoki batean. Bateria eta kontrabasua. Kantari hasi da Brooklyngo abeslaria. I waited till I saw the sun. I don't know why I didn't come. I left you by the house of fun. I don't know why I didn't come. I don't know why I didn't come. Hegazkineko jendeari begiratu diot. Gehienak lotan daude. Renata ere bai. Munduko herrialde askotako jendea kabina batean elkarrekin. Maiatzean, Fiona McGrath editorearekin bazkaldu nuen New Yorken. Fiorelos izeneko jatetze italiarrean geratu ginen. Lincoln Centerren pare-parean dago, Broadwayn. Maietan izen abiznak dituzten plakatxoak daude. Mai honetan esortzen zen alakoa, mai hau bestelako familiaren txokoa da. Jatetxea mukuru betea zegoen, operatik atera berriak ziren. Fionari nobelaren egitasmoa azaldu nion, ideia bilakatuz joan zela, eta azkenean Bilbo eta New Yorken arteko hegaldi batean kokatuko nuela dena. Nola hitz egin bestela, familia bateko 3 belaunaldiri buruz, 19. mendeko nobelara itzuli gabe. Nobelaren idazketa prozesua kontatuko nuen, eta zatika, oso zatika, 3 belaunaldien kontakizunak.